Bale, nik esango nuke, batez ere ikusiko nukela antzezlan hau klasiko bat delako. Bestalde ere bai, esango nuke gaurkotuta daola klasiko hau. Ezinezko maitasun hori, Romeo eta Julietangan, aurre ikusten zuen ezinezko maitasun hau Shakespearek, gaurkotuta dago, ez? Eta Maria Gorizalaiak ere, erantzun nahi dio nolabait galdera horri. Gaur egun zer da ezinezko maitasuna, zer da lehen balkoia aztena, gaur egun zer da, sare sozialak dira. Orduan, halako paralelismo polito bat ina da nire ustez, ikuskizun honekin. Talde azken arrazoia esango nuke dela, ikusgarria dela, oso. Lehenengo zita batian esan berez dena inoiz da intzestuaren aldekoa zehara, bale? Eta batez ere, lehenengo biak izanak berdinak dituzunean. Apuntatzeko. Trágame tierra. Bale, nire entzelaneko momentuik gogokoena esango nuke dela balkoiaren estena. Ze azkenean askotan estenifikatu da balkoian estena Romeo eta Julietan bersio ezberdinetan. Kasu honetan badauka ezaugarri berezi bat. Eta balkoiko estena hori, ikusleekin partekatzen dugu. Zuek ez eskuetan! Bagi zuek! Egia esan, nire hilarrian jarriko nuke, saiatu zen, alik eta horren iten. Eta nik uste dut, Idoia Etxeen edozein kant jarriko nuke. Bira, ezkonduko nintzateke bengokin, nahiko nuke goizero bengon ondoan esnatu, egia esan. Gero, eukiko nuke parranda bat botako nuke Aitziber Radosekin, bat bota genuen, errepikatzea, gustu aski. Txixe izan zanin diskotekako tipua, Tia? Osea, barkatu? Barkatu? Hemen utziko dugu, Ez nuke txortan ingo, bino nahiko nituzke 5 seme alaba eduki dudikabe Ilaski Serranokin, Ilaski Serrano, izan zaitez nosez nire seme alaben ama. Sentituta, kiliki fresko, zulora, barkatu. Ongi. Ondo ez? Zegoen algun rentintin edo... Bale, lantaldea iruditzetan deskribatu berko baldin manuke, familia, egiazkotasuna eta txortagarritasuna. Bale, oantxe bertan lehendakari izendatuko banin dute euskera brindatuko nuke. Instituzio publikotan, euskeraik gabe barkatu bino ezintzulanikin, eta enpresa pribatuei ere, diru laguntza guztiak eman, euskera bultzatzeko baien enpresetan, eta euskera sustatzeko herri hontan, hemengo hizkuntza dela. Bale, eta nire pelikulai izen bat jarri berko baldiman ion, nire gaur egungo maitasun ibilbidea edo egoera kontuan hartuta, seguramente izango litzateke, ura bere bidean. Mi esker.